Kaixo, gaur ikasiko dugu testu kuadro batean, testu idebaiz batean, nola antolatu edukiak, irudiak, testuak eta bar. Bueno, sartuko gara. Zabaldu. Eta hemen testuak eta irudiak antolatzeko daukagu txertatu txantilloia. Eta modu oso ezberdina dauzkagu antolatzeko. Ikusten duzue, zutabeak, zutabeka, 150, horrela, 3 zutabetan antolatzeko testuak edo irudiak, irudia ezkerrean, testu eskuinean, taula goiburukin, oso modu ezberdinak dauzkagu. 2 bideo jarri dezakegu edo 3, 2 irudi, honela. Bueno, nik jarriko dut irudia ezkerrean eta testua eskuinean. Horrela, ja, ateratzen zaigu testua non joango den eta irudia non joango den. Eta irudiaren erreferentzia eta egiletza. Nik klikatzen badut hemen, joaten naiz hona. Eta ekarri dezaket irudia. Bueno, nondik ekarriko dut, adibidez ni prestatuta daukat hau. Pismaletik, deskargatuko dut. Baina ikusten duzu hemen datorrela egiletza. Hau kopiatuko dut. Deskargatu. Tamaina. Eta gorde. Irudia komeni da eukitzea eslearnineko dokumentua dagoen lekuan. Karpeta berdinean. Ireki. Eta hemen importantea da egiletza. Egiletza jarriko dut. Hau kenduko dut. Jatorria eta egile. Lehen itxatzi duena jarriko dut. Lizentzia A2. Eta hemen ja daukat irudia eta norena den. Txikiagoan jarri dezaket. Eta horrela gelditzen zait, antolatuta, testua eta irudia. Hau da formato bat, baina lehen ikusi duzue, beste modu oso ezberdina daudela, antolatzeko, irudiak, bideoak eta testuak ere. Orain pentsatu daukadala, hainbat atal dauzkadala testu kuadro honetan. Orduan, hau ere modu diferentetan antolatu daiteke, ematen badiot. Hemen, efektuak, FX, ateratzen zaizkit aukera ezberdinak. Eskusoinuarena, izenburuak da klik egin ezkero ateratzen zait testua, fitxak, webgune bat bezala, hemen navegatzeko, horriz horri, zenbakiekin, atal batetik bestera pasatzeko, karrusela, jarraian pasatzeko baita ere, edukiak, eta denbora lerroa ere. Baina nik kasu honetan egingo dut eskusoinua. A2. Hemen, jarriko dut izenburua, adibidez, eta hemen, sartu dezaket nahi dudan guztia. Testua, irudia sartu dezaket, nahi badut, eta bideoak nahi dudan guztia. Hemen jarriko nuke jarduera bi, eta nola gelditzen dago. Begiratu, horrela gelditzen da. Bueno, estiloaren arabera honek kolore ezberdinak hartzen ditu.
Desplegable honek kolore diferenteak hartzen ditu, baino letraren kolorea aldatu dezaket. Imaginatu, hau nahi dudala, gorrizka. Hobeto galdituko zait. Pentsatu nahi duala beste jarduera bat sartu. Jarriko dut. Jarduera 3. Intro. Idatziko nuke. Jarduera 3 eman behar diot paragrafo motan bigarren goiburua. Eta jartzen zait estilo honekin. Berriro jarri beharko nioke kolorea. Eta beste nahiko banu, berdina. Idatzi eta bigarren goiburua. Eta ikusten baduzue, atera zait, egindakoa. Eta hemen antolatu dezaket, txertatu dezaket, testua, bideoak, irudiak eta nahi dudan guztia. Baina, gelditzen zait, laburtuago. Ez daukat ibili beharrik gora eta bera. Beste gauza batzuk ere txertatu dezazket. Pentsatu, hitz honek azalpen bat behar duela, definizio bat adibidez. Hau geratzen badut, mango diot argibideak, eta hemen testua edo, ni jarriko dut definizio. Horri batean ere jarri daiteke. Edo, baita ere, idu printzipioak kontuan eukitzeko ere, audio bat sartu dezaket. Hemen grabatzeko esango diot. Mikrofonari baietz. Bai, honen definizioa esango dizuet. Amaitu, eta hemen daukagu, audioa. Ados. Oazen orain ikustera nola galditzen den. Joateman naiz hona, hemen ikusten duzue, gainetik pasatzen badut, azalpen badagoela, eta hemen audioa, ni grabatu dudan audioa. Orduan, hainbat gauza sartu daitezke. Honekin edukiak modu ezberdinetan sartzeko moduan gaude. Agur!